Batu gara hemen 41 pertsona, Black Friday horren arira salatzeko ostiral guztiak izan daitezkela oso beltzak, presoen, senide eta lagunentzako. Izan ere, orain arte dagoenekoz 16 hildako egon dira eta bueno, 100 zauritu, 346 istriputan, eta bueno, pentsatzen dugu ja ordua dala egoera aldatzeko eta bueno, guztion lana behar da, dala, eta guztiok animatu nahi zaituztegu urtarrileko manifara joateko 12an.